Gure urrengo gonbidatuak Karmele psikologoa da, 16 urte daramatza Hernaniko jokalari anonimoen elkartean. Taldean eta bakarka psikoterapeuta lanetan aritzen da. Berak esana da jokalariak gero eta gazteagoak direla, besteak beste, apostu etxeak oso eskura dauzkagulako eta telefono mugikorrak ere poltsikoan dauzkagulako. Gurean da Karmele Gurrutxaga. Kaixo, Karmele. Aupa, arratsaldeon. Azu, alkia. Zer zatoz, lanera zatoz, ala? Bueno, gustatzen zait entzundako zenbait ekarpen agian elkartu alizatea ere. Burua beti martxan, ez da? Bueno, pixka bat, zuku gehiago ateratzea tarte honi, ez? Karmele, jokalariak gero eta gazteagoak dira. Bai, bai. Nik uste zailtasun eta, bueno, esan dezuen bezala 16 urte da, jokalari anonimoen elkartean hasi nintzela, eta aldi hartako perfil edo patroi topikoena gizonezkoa zan, 40 luze urtekoa, tabernan, txampon jaleekin, da agian ba, kopa batekin eskuan, ez da? Ordundikona perfila batez ere azken 8-10 urtetikona asko aldatzen eta gaztetzen joan da. Aipatu dezuen bezala eskuragarritasuna eta teknologiek eta asko errazten dute eta horrekin batera nik ustet zailtasun handienetakoa 12 edo 14 urterekin kirolaren inguruan ustez zerbait osasuntsua, zerbait nola esan, interesgarria izan daitekena, ez? Ia estrategia jolas bat ere. Hau da, zerbait ustez plazerra izan daitekena, arazo bihurtzearen gakoetako bat, arriskua ez atzematea. Hau da, hor arrisku badagoela ez ikustea. Nik hausnarketa bat egin nahiko nuke, ez? Adibidez, galderri eskaini ziotenean lehendabiziko aldiko arazoa, norena da, arazoa zen izan zen. Justu hori eskaini zizutela, erruduna berazan, hor askotan, hor dago, enoski, ez dago erantzun bat hor, ez da? Hau da, zenbaitzuk, baliteke arriskurik ez ikustea, gai direlako apustu bat, edo zerbait konkretua jokatu eta gelditzeko, eta beste batzuk ez, hor dago diferentzia. Hor duan, arriskua ikusten ez duenak, hasieran, diru errazaren bizipoz hori izan dezake, gerora, hemen estrategia modura asuntoa kontrolatzen hasi izanaren ilusioa ere, edo pixka bat fantasia hori, eta denborarekin, lehen esan dezun bezala, ez da, hor obsesio bihurtzen dihoa. Orduan, jokoa zenak, azkenean jokoak ni kontrolatzen banau, ja hor... Hor dago nolabait bilakaera hori, ez? Arriskua aipatu duzu, gaur egun, bueno, aipatzen ari gara, baina nuntik datoz arriskuak? Nei baita ere, bueno, horregatik, orain ulertzen dezu ez horregatikoa rakartzen ditudan, ez da? Lehena esaten zuen amaiak. Galder beti mugikorrarekin zegoen, ni galdetu nahi nuke hemen gauden guztioi, eta entzuten eta ikusten gauden guztioi, aldian zenbatean behin dauden mugikorrari begira. Euskalo. Ez da? Asko. Aidean gelditzen da galdera. Horrek esan nahi du mugikorrera engantzatuta gaudela? Agian bai, arazo bada ez, hau da, askotan oso labainkorra da muga. Ez dakit ulertzen da, ez? Orduan, eta denok, orduan printzipioz, ja arrisku bat dugu apustuetara edo erosketetara, agian online erosketak izan daitezke, edo beste zerbaitera, batez ere gakoa da zertarako erabiltzen dugun zera, estrategia hori. Bata da, lagun artean, tristea edo ez, gaur egun, nera bezaroan, oikoa eta arrunta bihurtu da denbora pasa talde moduan apustutxo bat egitea. Behin erabeekin talde zaio bat egiten ari ginela, batek esan zuen, ez? Hori da, Barcelona eta Real Madrid jokatu eta apusturik ez egitea bezala. Eta zer gertatzen da,
esaten nion da, joe, ez un pringau, esaten zidan, ez da, orduan, askotan sozializazio modu bat izateak, ba, izan daiteke sozializazio bat, baina gero geurera goaz, eto adagian geugoaz, futbol partitua jokatzera, edo beste batzuk, ja, hor, gelditzen dira, ia, hau egiten badet, beste egiten badet, hau da, hor dago, pixka bat diferentzia. Zenbateraino, orain bokatzen dute, zenbateraino jarraitzen deten, zenbateraino gelditzeko gai ez naizen, eta gero ja gakoetako bat zenbat aldiz horretan pentsatzen nagoen. Noski dirua garrantzitsua da zenbat jokatzen dan, baina askotan batez ere gazteenekin aipatzen dugu, ez dela hain garrantzitsua zenbat jokatzen dezun, baizik eta zenbat aldiz horretan katiatuta zaude. Bai, gazteenak aipatzen ari zara behin eta berriz eta profesional bezala pista batzuk eman ditazun, guraso batek edo lagun batek zerekin ibili behar du oso adi, oso erne? Kontuz ibili beharreko galdera. Horrek esan nahi du, hau da, lehen esaten duzu, pistak jasotzen dira, ez da, urduritasun bat ikusten da. Egia da, ba, nerabe askok edo nerabe gazte askok ordu asko pasatzen dituzte beraien gelan. Gelan, ba, bideoak ikusten egotea, bideo jokoetan egoteak, horrek esan nahi du ja arrisku bat dagoela. Ba, galdera ikur bat, ba, nolabait esan, alde batetik ezin dugu erabateko kontrola mantendu. Urduritasuna areagotzea, itxiago egotea, batez ere diru mugimendu txiki horiek, ja, kasualitatez gauza asko gertatzea, kasualitatez ondatu zait mugikorra, kasualitatez afari bat dugu, hau da, gero lotzen zoazte esan dezuelen gezurtxo horiek, ez da? Orduan, batez ere aldaketak ikustea, aldaketa bat non pertsona ieskor dago. Ieskor zergatik, ba, guztia kanporatu aurretik barruan hori eramateak sekulako sufrimendua eragiten duelako, ez da? Orduan, esaten den genuen, ba, erabezaro gaztaroan batez ere normalaren barruan sartzen da bueno, ba, komunikazioa zailagoa izatea, baina jarrera itxiagoa egotea, diru beharra, batez ere lagunekin batera egon, osea, laguntaldea ikusi eta hui, lagunekin ez dago, ez, balenago etxera joan da, hau da, bakarkako tarte horiek bilatzeak, horiek ere nolabait eman ditzake pista batzuk. Segundu bat, ez, zuek buruarekin baietz egiten duzute, galdertzu identifikatu da sentitzen zara? Bai, gauz askotan, bai, egida normalan, eta Karmelek esan dabe moduan, hasi giren igual izan alda kuadriako edo lagunen arteko gauza bat egitea, baina gero normalean banakakoak izaten direz. Osa, ja arazo bateko zunean normalean ez da taldeko arazo bat izaten da zurea. Zeu alden duzarelako kuadriatik edo launen bartik. Amaia, zuk ere bai ez egiten zenuen? Bai, bai, bai. Ez que badirudi kontatzen ari dela pixka bat ikusten genduna, ez gero lotzen duzun hori, ez? Baina bai, egia da, izkutuan bat zaude, zerbait izkutatzen ari bazara, nahi duzuna da azkenean, ez? Pues geroz eta bakarrago egon, ez? Inork ez konturatzeko, ez? Zertan ari zaren. Eta bai, egia da, pues azkenean hori, pues mugimenduen, esan duzun guztia, azkenean hola da. Bai, zu galder, baita ere, taldetan antolatzen zarete, eta terapiatan lanean ari zarete, zu ere bai, ez da? Bai. Zu astero okerrez pagaude? Bai, bueno, jokalari anonimoen elkartean, beti, bueno, aspalditik ezaguna den, bueno, alkoholiko anonimoen, zera, dinamika berdintxua erabiltzen da, non bi talde ezberdinetan biltzen gara, batetik kaltetuen taldea, eta bestetik zenideen taldea, zenide edo bidelagun direnena. Orduan, ni batez ere zenideen taldean nago. Zergatik gaude bananduak, bueno, elkarrekin zoazte prozesuan, funtsezkoa da nolabait, ba, traineru baten moduan arrauna elkarrekin joatea, ez da? Baina ez da berdin kaltetuak dituen beharrak eta zer nola bizi duen edo zenide batek bizi duena. Ezta, orduan, ba, bakoitzak bere, bueno, bere testigantzak, bere galderak eta partekatzen ditu. Eta, bueno, ba, batzuk, ba, dira urteetan gehiago jokatu ez denik, egoera ustez egonkor dago, baina astero biltzeak horrek esan nahi du, zenbaitetan esaten dute, eta zegon behar dugu. 40 urte bizi baldima naiz, aste artero 40 urteetan etortzen,
Ba, iristen da momentu bat, beti ez dala ala. Baina hau arazo edo arazo baino gaixotasun kroniko badela gogoratzeko biltzen gara. Horrek ez du esan nahi betirako sufritzen, sufrimendu maila berdina izango dugunik. Baina, bueno, familikoentzat eta ingurukoentzat pixka bat alerta ez dut esango ze ez da tentzioan egoteko beharra, berez. Baina gogoratzeko modu bada, ez da, hau, betirako da, momentu honetan, komilartan somorroa, batzutan brometan horrela esaten dugu, lotan dago. Baina etorriko direnentzat hemen sostengu egiteko gaude, eta aldi berean bat tarteka, ui, ba, lantokian, ba, badirudi, kaleratze batzuk egon direla, ez dakiz zer, urduri ikusten dut, beldur naiz, orain dirua beharko du, hau da, arazoak ez egon arren, ba, uau, oain ia berri sortik ematen dio, orduan, garrantzitsua da, behintzat, sostengu bezala horregotea, ez, pixka bat hori da dinamika. Galder, zuk zer esango zenioke orain ba, ikusten ari den gazte, heldu bati, ba, identifikatuta sentitzen ari den bati? Ba, lehenengo informazioa topati, elkarte bat, Hernanin, Bilbon, Barakaldon, galdetzia, ber, pauta batzuk emon, eta esan behitu nekaraz baudekot, benetan ludopata bata, ez, jokalari problematiko bat, edo zimar. Eta orduan, ja, informazioa izan da orduan bai, ja, bideratu, arazoa baldin baikozu, eta bestela gainean egon. Osa, egia da, ezin dugula kontrolatu edo zen momentutan familiar bat egiten da, buena, zinezkoa da. Baina, bueno, ja alarma bat, ja pizten danian, ja purtsuet horra di. Eta ja arazoa da, ui, hau hemendik da. Eta zuek Amaia, bide hau egitea egokitzen ari zaion familia bati adibidez? Ba, jarraitzea hor. Jarraitzea hor, edo zen gaixotasun bezala, ez? Ni beti esaten dut, pues, buruko gaixotasunak ikusten ditugula bestera batean, minbizia duen bateri, azken egunera arte berarekin egongo zarela, pues hau berdina da. Jarraitu behar dugula bere ondoan, beti, maitatzen, eta konfiantza ematen, ez? Konfiantza ematen, ze behar bada, noizbait, kronikoa izatean, ez? Bera berriro urduritzen da, erortzen alda, jo, ba, konfiantza baldin baduzu berriro eskatuko duzu, ez? Ez gara ogorro batzuk ez dakit nola esan, ez? Baizik eta familia gara, maite gara eta jo, horretarako gaude. Amaia gaizki nago, behar dut laguntza berriro. Baina, bueno, kasu honetan nik badakit Galder hor dagola, bere medizinan ondoan, ez? Barakaldon dagola eta hor esku honetan dagola ere, ez? Laguntza eskatzeko, baina, bueno, bakarrik ez utzi inoiz bakarrik. Naiz eta porrota egin jarraitu maitatzen. Ezke maite duzun hori ezin duzu utzi. Maitane, aipatzen ari garen azken hitzak dira konfiantza eta maitasuna, zein beharrezkoa diren, kasu hauetan ere. Era bat. Deitu Galderri zorionak, ez? Orain bera adibidearekin zenbat pertsonei lagundu dezaken momentu hontan eta maila esaten nahi dan bezala orain ze garrantzitsua gu maite dugun pertsonaren ondoan egotea konfiantza ze erortzeko eskubide guztia daukagu, ez da ezer pasatzen gizakia gea, ez gera robotak, ez makinak, eta erortzea ez da ezer pasatzen, eta gauza da altxatzea, batzutan altxatze horrek asko kostatzen zaigu, jo, baina ikusten badezu ondoan badaukazula, ondoan beste daukazula, indarra altxatzeko asko zere gehiago da. Orduan, guazen egotea laguntza behar duten hoien ondoan, impultxori hartu ahal izateko. Orduan, konfiantza eta gertutasuna, imprescindible. Mila esker, zuen gauzen gati gaur. Oso ondo, ba, noski baietz, eta guk ere asko eskertzen ditugu, ba, horrelako kasuak hemen telebistan kontatzea ba, garrantzitsua delako, ez da, gizarteratzeko gaiak eta aurrera jarraitzeko. Galder, ikusten duzunean norbait, lehen aipatu duzu, gaztetxoren bat horrela txamponen bat botatzen, edo ikusten duzunean, izaten duzu bulkadaren bat beregana joan eta zerbait esateko, bai. Egin duzu hori inoiz? Bai, ikusten dutelako ez dalako bere momentua. Ia din nagusia danien eta, baina bintza eta burtsu... Zuk esan egiten diozu. Ni momentu hortan makinatik ataraten dut. Osea, eta tabernariari edo esate hotzat, jakin daizun hau ilegala dela, eta hoen salaketa jarri eskero, bai, zeuri eta postu etxeari izuna jarriko zuela. Eta momentuen ja azten dira kontrolaten. Baina ez da erraza, ba, hauzelako leku asko ikustezina direlako. Oso ondo, ba, ikustezina den kontu hori, saiatuko gara gaur ikusarazten, edo ikusi dadila gizartean hau badagoela eta existitzen dela. Eskerrik asko benetan, Maitane, etzira arte, eta eskerrik asko Galder, Amaia eta Karmele, eskerrik asko etortzeatik.